Kaixo egunon, hasi aurretik mila esker gaurkoan gerturatu zareten guztioi eta Ernairekin eta bere manifestuarekin atxikimendua eta babesa adieraztearren. 2024ko apirilean, Ernaiko kide diren 133 pertsona isundu zituzten protesta ekimen batean parte hartzeagatik. Isun hauek 1.500 eta 2.500 euro bitartekoak dira, eta guztira 280.500 euroko kaltea suposatzen dio antolakundeari. Eraso horrek argi dugu Ernai egoera larri baten aurrean kokatzeko helburua duela eta Ernai ekonomikoki itoz politikoki desagerrarazteko funtzioa bete nahi duela. Hori horrela, Euskal Herriko hainbat eragilek manifestua sinatu dugu eta Ernairekiko elkartasuna adierazi zein prozesu judiziala abiarazteko erabakiarekin atxikimendua eman nahi izan dute. Egoera hau Euskal Herriko hainbat eragile sindikatu eta oro har mugimendu sozialek bizi dugun egoera problematizatzeko eta salatzeko baliatu nahi dugu. Ernairen aurkako auzi hau ez dugulako uste egoera isolatu bat denik eta Euskal Herrian mugimendu sozialen aurka dagoen jazarpen estrategia oso baten katebegi bat baino ez delako. Euskal Herrian ezkutatu eta normalizatu nahi duten arazo larri badago. Bestelako Euskal Herri bat eraikitzeko lanean ari garen hainbat antolakunde zein kolektiboren aurkako jazarpen estrategia bat dago martxan, eta hau sistematikoa da eta modu anitzetan gertatzen da. Testuinguru horretan, geroz eta ohikoagoak bilakatu dira Eusko Jaurlaritzaren segurtasun sailak protesta sozialen aurka egiteko moduan edo hauen aurka darabilen mekanismoak. Manifestu hau sinatzen dugun askok gure jardun politikoa eramate hutsagatik modu desberdinetan bizi izan dugu jazarpen hau. Eta hori horrela, Euskal Herriko hainbat mugimendu sozialek ezin dugu gure jardun politikoa erabateko normaltasunez aurrera eraman. Eta horrek gure eskubide zibil eta politikoekiko suposatzen duen erasoa salatu nahi dugu. Erantzule nagusitzat segurtasun saila jotzen dugu. Izan ere, segurtasun sailak aspalditik eskema berdintsu bat darabil mugimendu sozialen aurka egiteko. Mugimendu sozialak eta hauen aldarrikapenak kriminalizatzen ditu, protesta sozialak jazartzeko, azken mugimendu gisa beraien militante politikoak isundu edo atxilotu egiten dituzte. Sistematikoa bilakatu den praktika hau erabat larria dela uste dugu eta honi aterabide bat eskaintzea ezinbestekoa da guretzat. Praktika honen gaineko eztabaida zabaltzeko momentua dela uste dugu eta manifestu honek ere bitarteko bat izan nahi dugu bide horretan. Izan ere, ulertzen dugu bi direla edo bi izan daitezkeela mugimendu sozialetatik mahai gaineratzen diren proposamenak, aldarrikapenak eta eztabaidei heltzeko moduak. Batetik, Eusko Jaurlaritzak orain arte erabili duen mekanismoa dugu, hauei entzungo horregin eta hauek jazartzea. Eta bigarrenik, eztabaidari heldu honen garapenerako bermeak ezarri eta herritar ororen adierazpen askatasuna errespetatzea izango genuke. Guk bigarrenaren aldeko apustua egiten dugu. Horregatik, erantzukizuna Eusko Jaurlaritzarengan kokatzen dugu. Jazarpen estrategia sistematikoarekin amaitu eta herritar ororen eskubide zibil eta politikoak bermatzea exigitzen dugu. Beraz, manifestua hau sinatzen dugun bakoitzak, bere eragin esparrutik, adierazpen askatasunaren alde eta jazarpenaren aurka lanean jarraituko dugu. Eta horregatik, Euskal jendarteari konpromiso honekin bat egiteko deia luzatu nahi diogu.